Oinez Zemetoren bidea egingo dugu. Artxugako mendilerroa ezagutuko dugu. Artzibarreko herriak bisitatuko ditugu. Larra Belagua inguruan gabiltzala probestuz, ibilbide errex bat aurkeztu nahi dizuegu. Zemetoren bidea. 5 kilometro luzera dituen ibilbidea eta desnibel positibo arras guti. Beraz, familian egiteko aproposa. Bertako harrapakariak ikusteko aukera izango dugu, baita 100 urte baino gehiago dituzten zuhaitzak. Ibilbidari hasiera Belaguako mendi aterpian emango diogu. Urteak itxita egon ondoren eta europiar diru laguntza batzuk jaso ondoren berriz ere berriztatze lanetan hasi dira. Horrela, ibilbideari hasiera ematen diogu. Eskiltzarrako lautadan gaude, aterpetik atera eta malda txiki bat behititu ondoren Eskiltzarrako lautadan sartzen gara. Bertan, negu partean, ipar eskia egiteko aukera ere izaten da. Guk orain norabide aldaketa egiten dugu eta Zemeto pasabide alderuntz gaten gara. Jakin, Zemeto bidea, marka, gorri eta urdinekin seinalizatua dagoela. Kaixo, gaur Artxugako mendilerroa, Zariketako mendiak eta hauen inguruan dauden erreserba naturalak bisitatuko ditugu. Aurre Pirinioetan gaude eta Itoiz urtegiaren inguruan pasako ditugu datozen minutuak.
Naturgune hauek Areta mendiekin batera Natura 2000 sarearen baitan daude. Eremu bakarra osatzen dute eta Zaraitzu eta Urrobi bitartez zabaltzen dira. Gordetzen duten aberaztasun natural eta hemen bizi diren hegazti populazioak babesteko, kontserbazio berezirako eremuak eta hegazti babesgune berezia izendatu zen. Bioeskualde Mediterraneoan gaude eta ondorioz honi lotutako habitatak izango dira nagusi. Pirinioenganako hurbiltasunak eta mendi hauen garaierak zenbait habitat alpetar topatzea posible egingo du. Zariketako mendiak baso eta sastrakez estaliak daude, eta azkenekoen artean ezkaiak dira nagusi.
Sasi eta sastraketan tximeleta deigarriak aurkituko ditugu, inguru hauek ezinbestekoak baitira ornogabe hauen ziklo biologikoan. Ikusten ditugun mendien hegoaldeko magaletan artadiak ugariak dira, baina pinu gorriak eta aritzi jaundon ariztiak ere aurkitu daitezke. Tarteka ingurua birpoblatzeko landatu diren pinuak ere antzematen dira. Baso hauetan hegazti mota desberdinak biziko dira. Zata arruntak, gabiraiak eta okil txikiak dira adibide. Babesguneko lurretan topatuko ditugun gaztonen artean, basakatuak eta musarrak dira interesgarrienak. Gaurko saioan, Artzibarreko herriak ezagutuko ditugu. Berez, oraintxe bertan, atzekaldean daukagu Artziko jauregia, eta hemen ikus dezakegu baita Pirinioetako beste realitate bat. Azken finean, turismoa ez da azoko guztietara iristen, eta jakinda hemengo nekazaritza gainberan dagoela, gerotan nabariago da nekazaritzaren gainbera. Hemen adibidez, daukagu Erdi Aroko jauregi eder bat, bere garaian bazituen lur eremu erraldoiak, baita mahastiak eta guzi, baina gaur egun erortzeko arriskuan dago. Goz bera pasatzen da hemen hainbat herrietan, hainbat lekuetan. Alde batetik, erran bezala turismoa ez da zoko guztietara iristen, herriak gero eta biztanle gutxiago dituzte, gero eta adin gehiago daukate herriko biztanleak, gazteak ez dira hemen gelditzen, eta bertako bizimodua desagertzen ari da. Bizimodu gogorra, noski, baina azken finean bertako paisaiak, bertako ondare naturalak gorde eta zaindu dituzten bizimoduak. Bizimodu zahar hauek desagertzen ari diren biztertian, baita bertako kultura, bertako arkitektura, bertako ondarea galtzen ari da baita. Kasu hontan, Artziko jauregia erortzen ari den biztertian, gutxienez ondoan dagoen Andra Mari eliza berreskuratu dute. Hemen ikusten dugun eliza romanikoa, ikaragarri ederra da, hemen ikus dezakegu atari eder bat, baita ere ondoan dauden leihoak eta teilatupean dauden kanezilloak. Aipatu behar da baita, berreskuratze lan hauekin batera, herri hauek bat baino gehiago erabat desagertu dira, baina badaude mugimendu okupak, non eta herri hauek berreskuratzen ari dira modu alternatibo batean. Artzibarran, Lakabeko kasua daukagu, Lakaben gazte batzuk elkartu ziren eta herria berreskuratzen ari dira.
Motxila bat gure gorputzera ongi egokitzea arras garrantzitsua da. Lesio edo oinaze haunitz ekiditen aldizkigu. Beraz, gaurko saioan, motxila bat nora bakoitzaren neurrira egokitzea erakutsiko dizuegu. Lehenik eta behin, beitiko gerrikoa gerriko ezurraren gainetik anganen da. Ez hemen tripan gainean. Bigarrengoz, hemengo estutuko ditugu. Bularrekoa ere garrantzitsua. Eta azkenik, hemengo bitirekin motxila gure gana ekarriko dugu bizkarran ongi peatua gelditzeko. Horrekin batera, barnean sartzen ditugun gauzak, pisu gehien dituzten gauzak, bizkarrari peatutak jarriko ditugu. Ez motxilak gibelat egiteko eta sorbaldetatik ez sufritzeko. Behin, zemetoren pasabidea gurutzatu ondoren, bide senda polit batek bide gurutze batera eramaten gaitu. Bertan, zemeto bidea utzi eta behatokia patzen duen seinalizazioa segituko dugu. Horrela, Belauako bailara guztia ikusteko aukera ematen digu eta berriz ere bide gurutzera bueltatu beharko dugu zemeto bidea harrapatzera.
Inarbeko arroian gaude, eta pareta vertikal hauek begibistan edukitzearen arduraduna Irati ibaia izan da. Honek babesgunea iparraldetik hegoaldera zeharkatzen baitu. Urrobi ibaiarekin elkartu aurretik, Irati ibaiaren higadurak sortu du paisai berezi hau, eta duen balioaren ondorioz erreserba naturala izendatu da. Zuhaitz mota desberdinak hazten dira hemen, baina arteak dira ugarienak, eta artxingadik kalkarioetako landareria adierazgarriana. Kareharri pareta hauetan gora eta bera suge leunak eta horma sugandilak ibiliko dira, baina hegazti harrapariak izango dira arkaitzetan jaun da jabe. Tamaina askotako hegaztien bizitokia da beraz, eta horien artean saiarreak, belatza handiak eta ontza handiak aipatu daitezke. Oraintxe bertan, Oroz Betelun gaude, eta Oroz Betelu, garai batean, hemendik ekartzen zituzten, Pinuetatik ekartzen zituzten behiak eta ardiak eta transhumantzia zelata hegoalderantz eramaten zituzten, batez ere Bardeetara. Gero baita Irati ibaia hemen ondoan dago, Irati ibaiatik almadieroak Iratiko egurra jausten zuten, eta 20. mende hasieran hemen industria potente bat sortu zen. Alde batetik urtegiak eraiki ziren argindarra sortzeko, berez hemen nere gibelean daukagu turbina eta dinamo erraldoi bat, eta bestaldetik ere zerrategiak eta eraiki zituzten. Hala ere, gaur egun industria hau desagertu da baita hemen zonaldetik.
Behin Belauako aterpera berriz ere heldu ondoren, hementxe ematen diogu amaiera ibilaldi zirkularrari baita saioari ere. Ehuneko egun gomendagarria familientzako aurrekin egiteko ibilaldia. Ikuspegi zoragarriak eta parajeak ere gunea zoragarria. Beste bat arte. Itoizurtegian urrobik osatzen duen adarra ikusten ari gara. Milaka urtetako higaduraren ondorioz sortutako erliebea da hau, eta gorabehera guzti hauen artean txintxurreneako arroiak deitzen du atentzia. Urrobi ibaiak, arkaitz-pareta estuek eta haien magaletan hazi diren artadizabalek ekosistema aberatsa sortzen dute, eta honengatik erreserba naturala izendatu da. Paisai polita hauekin uzten zaituztegu, hurrengora arte.
Uritz herrian gaude, Artzibarran, eta herri hontan Erdi Aroko dorretxe batzuk aurkitzen ditugu. Horietako bat, hotel batean bihurtu dute, pixka bat bertako turismoa mugitzeko. Oraintxe bertan, Nagore herrian gaude. Berez, Nagoreko elizan. Elizatik ikus dezakegu Pirinioetako beste errealitate bat ere. Kasu honetan, Pirinioetan urtegi pila bat egin dira, eta urtegi hauek beti eztabaidak eta liskarrak sortaratu dituzte. Azken finean, hemen urtegiak hegoaldeko lurrak ureztatzeko dira, baina aldi berean, bertako landa eremuak, baita herriak eta ibarra osoak ere urperatzen dituzte. Eta hementxe, Nagoreko urtegian bukatzen dugu gaurko saioa. Bertze bat arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.